Kaixo guztioi, Amaia Zabala naiz, EASO Politeknikoko zuzendaritza taldeko kidea, eta jarraian gure eskolaren nondik norakoak aipatuko dizkizuet. Gure eskola Gipuzkoako lanbide heziketako ikastetxerik handiena da, eta Euskadiko handienetako bat. Donostiako Amara auzoan dago. COVID-19 eraginez, gure ikastetxeak antolatu dituen ate irikin jardunaldiak online izango dira aurten. Azken asteetan horrela jardun dugu lanean, bai ikasleekin eta baita irakasleen artean ere. Gure hezkuntza eskaintzari dagokionean, espezialitate teknikoak eta soziosanitarioak ditugu. Erdi eta goi mailako zikloak dira, eta denera 22 hezikleta ziklo ditugu. Bai euskeraz, bai gazteleraz eta eredu eleanitza ere badugu, ingelesa kasu honetan. Ikasturtera 1500 ikasle inguru edukitzen ditugu, goizeko eta arratsaldeko ordutegietan. Era berean, enplegurako prestakuntzako eta beste prestakuntza modalitate batzuetako ikasle askorekin ere lan egiten dugu. Gure instalakuntzei dagokienean, azken belaunaldiko makina eta ekipoak dituen zentroa gara. Gainera, 500 enpresa baino gehiagorekin harreman zuzena dugu, eta gure ikaslek enpresa hauetan praktikak, prestakuntza duala eta espezializazio programak burutzen dituzte. 160 irakasle inguru gara proiektu honen partaide, eta kalitatezko heziketa eskaintzen dugu. Enpresek gero eta gehiago eskatzen dituzten eduki teknikoak eta zeharkakoak garatuz. Horretarako, erronketan oinarritutako ikaskuntza kolaboratiboaren eredua erabiltzen dugu. Ikasteko espazioak egokituz eta parte hartzea bultzatuz. Dena talde lanaren bidez. EASO Politeknikoko ikasleek era berean aukera izango dute Erasmus Plus bezalako programetan parte hartzeko. Ingeleseko maila aurrez aurre edo online doan zabaltzeko edo berrikuntza proiektuetan parte hartzeko. Iraunkortasunean ziurtatutako ikastetxea gara, segurtasunaz eta ingurumenaz kezka handia duena, eta gure nortasun ezaugarrietako bat erantzukizun sozial korporatiboa da. Hau eta askoz gehiago da EASO Politeknikoaren lanbide heziketa, zein aldi berean Euskadiko lanbide heziketaren parte den, mundu mailan oso goraipatua dena eta garrantzitsuenetako bat. EASO Politeknikotik jarraipena daukan bide bat astea eskaintzen dizugu. Erdi mailako zikloetatik goi mailakoetara igaro daiteke, eta hauetatik unibertsitatera. Beti ere ikaskuntzaren eta norberaren garapenaren berme onenekin. Lanbide heziketa ikasteak ateak zabaltzen baititu. Aipatu behar dugu prestakuntza etapa bakar batek ere ez duela ahalbidetzen lanbide heziketa bezain azkar enplegua lortzea. Enpresak behar dituzten lanposturen 50% lanbide heziketako teknikariak dira eta. Eta azkenik esan gizarte osoak egoera oso zaila bizitzen dugula. Krisi ekonomikoa handia izango da, eta honik buelta prestakuntzarekin bakarrik emango diogula. Eta zer esanik ez, prestakuntza hori profesionala baldin bada, arrakasta azkarra eta segura izango da. Beraz, anima zaitez gu ezagutzera.